Kontratatu 1740an. Arratsaldeon, Espainiako estatuko erakunde bat zelatatu duela onartu du Zeneiko zuzendariak. Sekretu ofizialen batzordea ia 4 orduz egonda bilduta. Pegasus eskandalaren inguruan galdetu diote Paz Esteban Zeneiko zuzendariari. Gabriel Rufianek irteeran aurreatu duenez, ez du dagoeneko ezagututakoaren berri handirik eman, baina esan du espioitza atzerriko gobernu batek edo estatuko erakundeek egin dutela legekotasunik kanpo. Hola, señora Esteban. ¿Teme, por supuesto? En esta comisión que secreta, todo lo que se diga allí sigue siendo secreto, con lo cual la virtualidad y la utilidad de este tipo de comisiones pues está por ver. Es la primera vez que vamos, iremos, escucharemos lo que nos dicen y en función de eso valoraremos la situación, pero... ¿Qué pregunta van a hacer? Margarita Robles defentsa ministroak bere aldetik zelatatua izan dela frogatutzat eman arren, zerbitzu sekretuen aldeko defentsa zutzua zarago ez du ezer esan nahi izan. Que me siento particularmente orgullosa de los 3.000 hombres y mujeres del Centro Nacional de Inteligencia, que este año celebra su 20 aniversario y que han pagado también con sus propias vidas el riesgo y el trabajo de defender nuestra paz, nuestra libertad y nuestra seguridad. Y por eso, cuando es necesario y se cometen hechos delictivos, siempre este Gobierno, y yo la primera por convicción y por profesión también, vamos a acudir a los tribunales de justicia. Nunca hay nada que ocultar. Esto no es una cuestión de primero de derecho, es una cuestión de primero de ciudadanía. Cuando alguien tiene conocimiento de un hecho delictivo, no debe callarlo ni guardarlo. Sakelekoak gure egunerokoaren parte dira. Datu pertsonalen lapurreta edota espioitza egunero kontu direla azaldu du Jone Zalduegik Osasun Digital aditua gurean gaur magazinean. Azkenean, sare bakoitzak badu bere pribatasuna kudeatzeko modua, baina karo, guk erabakiko dugu nola hori kudeatu edo zer den guretzako pribatasuna ukitzea espazio horietan, ez? Eta gogoratzen badugu indala urte asko, interneta ez genuenean sakelekoetan, ere, segun bilera bat egiterako orduan edo dana dela mugikorrak kanpoan izten ziren ere, ez? Orduan, justo gaur egon naz begiratzen eta oin zeneik egin duen bileran justo azkenengo albistea horre begiratzen egon naz, mugikorrak gaur kanpoan utzi dituztela esan dute. Eta noiz egiten dute hori? Baskotan, ez? Ez gara engainatu behar, bai. Bien bitartean kalte ordaina ukatu eta epaiketa ordainaraziko diote 80. hamarkadan Galek eraildako Josi Zabala Gazte Tolosarrenaren amari. 1983an Galek baitu, torturatu eta hil zituen bai Zabala, bai Josean Laza, baina Espainiako Barne Ministerioak erabaki zuen euren familiek ez zutela terrorismoaren biktima izateagatik zegokien kalte ordaina jasoko. Familiaren errekurtsoa baztertu du Auzitegi Nazionalak eta epaiketaren kostuak ordainarazi nahi dizkio Zabalaren amari. Elena Oka Zaia epaileak. Bi maila ezberdinetako biktimak daude, gatazka politiko baten ondoriozko biktima maila ezberdina daude. Aitortu gabekoak eta aitortuak baina segitzen dute bigarren mailakoak izaten zenbaitzuk, eta horrela tratatzen dituzte, eta hori da horren lekuko. Eta bigarrenik hor daukagu noiteko, eztabaida oso zabal eta pendiente bat, ez? Horren atzean dagoena da egondako edo gertaera baten noiteko errelato baten inposaketa, ez? Ze desagerrarazte honen bitartez gabiltza hona da gaur eta biharko ibaitere ezagutzeko eskubidea kentzen, beste denontzeko gauza guztikin batera. Gabiltza hona da ez ezagutzeko eskubidea kentzen, lapurtzen. Eta guri dagokigu, eta gare gehiago gainera, gatazka bat ondino konpondu gabe daukagunean, dagokiguna da jendarte demokratiko baten testu inguruan, emondako gertara guztien nolabaiteko ezagupena izateko eskubidea eta baliabidea jartza horretarako.
aitortua izateko eta nolaiteke erreparazio klabetan bide bat egiteko aukerak, ez? Eta jakinik horrelako egoera lasgarrik eta muturrekoetan erreparaziorik nagusina izan beharko liratezkenak zinezkoa direzela ja gauzatzea, behintzat aitorpen ofizialetik gertuen egon daiteken bide bati ekin beharko zitzaion. Eta horrelako adibideak guztiz kontrako norabidean jartzen gaituzte, ez? Eta jartzen gaituzte baita ere, zelako testu inguruan, ez? Aurkitu nahi gaitue. Seguramente zenbaitzuek eukingo dute gure mugikorretatik informazio asko adierazten dutenak, baina gero horrelako egoeraren aurrean, eztabaidan bereina inposatzeko nahi bati erantzuten diote, ez? Eta oraindik orain bide luze bat daukagu jendarten moduan egiteko. Ipar Irlandan asanblederako bozak dituzte gaur. Sinn Féinek dena du aldeko estreinakoz lehen ministro kargua eskuratzeko. Unionistak deseroso daude eta dupek ez du ziurtatu gobernuan sartuko den errepublikanoek irabaziz gero. Ipar Irlanda duela 100 urte sortu zuten protestanteentzako lurralde protestante eta britaniar bat izateko, baina aldaketa bat gertatu da bidean eta unionistak jada ez dira gehiengo beratzat dituzten lurretan. Are mende baten lehenengoz Irlanda iparraldeak Irlaren batasuna nahi duen lehen ministro bat izan lezake, Michel O'Neill errepublikanoa. Artean etxe kaleratzea gertatu da. Arteako emakume baten eta bere seme-alaben etxe kaleratzea izan da. Indarkeria matxistaren eraginpean egondako familia dela gaineratu du kaleratzerik ez mugimenduak. Hainbat auzokide elkartu dira ama eta seme-alaba hauen kaleratzea ekidin nahian. ¡No me vuelvas a empujar! Oinarrizko errentak etxe askotako egoera hobetuko duela aldarrikatzen dute hainbat gizarte mugimenduk. Gasteizko legebiltzarrean ordea ez du aurrera egin proposamenak. Angel Elias, oinarrizko errenta ekimenaren izenean, egon da gurean gaur albistegian eta Laura Mintegi, EHUko irakasleak gainera, premiazko beharra defendatu du gurean gaur magazinean. Bozketa amaituta, 26 boto alde, 47 kontra, beraz ez da aintzat hartu herri ekimena. Aukera erabakigarria dugu Euskal Autonomia erkidegoaren lege garapenerako. Administrazio publikoek ordainduko leuketen diru sarrera proposatzen du. Baldintzarik gabe eta banaka. Gure erkidegoan bizi diren pertsona guztientzat. Legebiltzar honek eztabaida eta erabaki funtsezkoak hartzeko aukera du esku artean etorkizunerako. Administrazio publikoek, herritar guztiek bizitza duina izateko behar dituzten baliabiekin kontatzeko duten eskubidea bermatzea. Oinarrizko errenta exigitzen du zerga beste moduan egitea, non gure gizartean gehien dituztenek gehiago ordaindu behar dutela. Gaurko eztabaida orain arte legegintzaldi honetan eman den eztabaida interesgarri eta garrantzitsuenetariko bat dela esatera ausartuko naiz. Herri ekimen legegile bat eta 22.000 pertsonek baino gehiagok babestu duten proposamen bat eztabaidatzea dagokigu. 1983tik Kongresuan aurkeztu diren ILP guztiak atzera bota dira. Denak. Frackingarena eta beste hainbat atzera bota dira.
Maiatzaren 26an berriz sindikatuek eta gizarte eragileek deituta manifestatzeko deia luzatu du eskubide sozialen kartak. Birkokoben prozesu hau bururaino eramango dugula, uda baino lehen, larunbata honetan bertan bada eragile sozialekin egingo den batzar bat, nolabait Birkokaben prozesuaren azken txanpa honi ekiteko, eta esan bezala ekainerako gure aurreikuspenak dira Birkokaben prozesu horrekin amaitzea, eta karta sozialaren ildoa eguneratua, egungo testuingurura eguneratua ekartzea, eta baita ere bere antolaketa eredua ere berritzea eta eraginkortzea. Beraz, karta sozialan egin dugun irakurketa honek eramaten gaitu ondorio oso argi batea, eta da egoera honi buelta emateko mobilizatu behar dugula. Soldatak, pensioak eta prestazioak defendatzeko garaia dela, momentu honetan premia handia sortu dalako gure gizartea. Mobilizazio gehiago Gipuzkoan, Zumarragan, lehen osasun arreta azpiegitura nahikorik ez duela eta bizilagunak antolatzen hasi dira. Yo levanto y tú mételo. Jarraituko dutela mantentzen larrialdiak, baina 40.000 biztanle baino gehiagoko osietan edo herrialdeetan. Beraz, gu 26.000 inguru geranez, elitzaiguk tokatuko. Iruditzen zaigu ez dela bidezkoa. Batez ere, ez dagoelako infraestrukturarik antolatuta, behazaina junalizateko pertsona askoentzako. Hainbeste egoera larri gertatu daitezke, eta behar dugu nahita nahiez berreskuratu zerbitzu hau. Amerikako Estatu Batuetan atzeraldi historikoa emakumeen eskubideen alorrean. Gorenak aitortu du emakumeen haurdunaldia eteteko duten eskubide konstituzionala bertan bera botatzeko lege proiektua duela eskuartean. Analizia kolpez-kolpek saioan, Miren Legorburuk. Badaukagu izan ere, gola sartu digute Amerikar Estatu Batutan abortuaren aurkakoek, errepublikarrek, ultrakatolikoek, ultraeskuindarrek, fascistak, alegia, gola sartu digute eta agian abortua debekatzera doazela. Kieto, kuidau. Zer esaten duzu? Badirudiela batzuetan egonkortuta dauden eskubide batzuek ditugula eta honek erakusten duela ez. Horregatik da oso garrantzitsua zein jartzen den, erabaki guneetan eta horrela. Eta Estatu Batuetan denak begira geunden bitartean Trumpek egiten zituen txorakeriak eta horrela, Trumpek jarri zituen eskuin muturreko epaileak auzitegi gorenean eta arrisku bizian dago hamarkadak indarrean daramazkin eskubide batek, ez? Horregatik, gauza batzuen aurrean ezin da atzera pausorik eman. Gainera beti esaten da, ez da, badirudi lege bat eta hainbeste hamarkada ditunak, honek ez dauka atzera pausorik, ez da, hau egonkortua dago, ezin da horrelako oinarrizko eskubidea atzera bota, bai. Eta gainera bitartean, Estatu Batuetan, hainbat estatuetan, estaturik atzerako hienetan eta horrela nonbait egondu dira, horrela legeak ez duten erabat hausten konstituzionala den eskubide hori, baina bai asko zaildu eta oztopatzen duena eskubide horren egikaritzea. Orduan, kontu handia eduki behar dugu. Ematen du justizia neutrala eta dala, eta ez justizia, inoiz ez da neutrala justizia, aplikatzen dute oso ideologizatutako pertsonek. Oso arriskutsua da. Justizia beti irudikatzen dugu itxu, eta justizia aplikatzen dutenak ez daude itxu. Behar bada bai, behar bada bere sineskerian itxututa, baina oso arriskutsua da, ez zenbat
baten eskutan ustea gauza batzuek. Beraien argudiotan, itzututa gainera ikusita Latinoamerikan zenbat herrialde dauden, orain abortuaren eskubidea aurrera atera dutenean behingoz, eta hauek atzera bide honetan. Maialen Ferrerasek azalduko dugu asko zebetan. Atzera pausoak botatzen ari gara. 1973 lortutako eskubaida bat da, bat zen. Eta hau gertatzen bada, Mexiko bezala pasauko da, ez? Egongo dela, estatu batzuk non abortua librea izango dan, eta beste batzuk non abortua klandestinoak izan behar diaz. Ez abortua libre ez izatea, ez da esaten, ez da zela egon bihar abortuak. Borrokatu behar dutenak, ez? Eta hainbat politiko, zuk esan duzu moduan, kristonezko atzera pauso bat da, ezin da bermatu, ez? Bakoitzaren askatasun pribatu moduan. Hau oso garrantzitsua da, niretzako, eta emakume guztientzako. Hilketen biktimak ez birbiktimatzeko eskatu dute hainbat plataformak. Auziaren arretagunea hiltzailearen estrategian jartzeko eskatu dute eta hildakoak ez birbiktimatzeko harremanetan jartzeko aplikazioak erabiltzeagatik. Are gutxiago gertatutakoaren arduraduntzat jotzea. Jende oso eskatuta dago. Zelan da posible gaur egun dana digitalizatuta egonda, IP bat ez lortzea eta nondik nora joan dan informazioa eta nondik nora sartzea. Politikariak izango balira, pan, sortzi agertzen badira hildak, gizarte ortengo litzateke, hemen zeu gertatzen ari da. Baina, maritxuak dira. Orduan, igartzen da zera gure islada, gizartearen islada. Karrotzen segitzen du Bilbon azken orduetan bazterkeria egoeran zeuden bi pertsonen heriotzak. Zabalgarbin Zabor edukiontzian hilik agertu zen gazte migrantearena eta Doña Kazilda parkean hilotzik agertu zen etxegabeen heriotzak salatu dituzte gainera LAB sindikatuak eta Euskal Herria Bilduk. Kriminalizatzen ari dan jende migrantea eta batez ere zelan bota egiten ariak ez edo zein lekutik eta inolako, kentzen ariak ezala eskubide guztiak.
Edurne Azkarate aktore eta dramaturgoa elkarreskatu dute kolpez-kolpe zaioan. Antzerkigintza sekta aktorearen egoera profesionalaz aritu dira besteak beste. Munduko hegaztirik handienak dira. Ezkutatzeko burua lurrazpian sartzen dutela pentsatzen da. Euskal Ekimen guztiak bezala zerbait egin nahietik edo ekintzara pasatu nahietik sortu genuen. Eta nahi genuen pizkat gure belaunaldiari edo guri geuri ahotsa eman, zerbait aportatu, zabaldu, zeren gainera nahi genuen zerbait esperimentala egin, baina humoretxo ere bai, oso mamarratxoa. Nahi genuen egin batez ere plataforma bat bototatik irtetzen zitzeguna egiteko. Nik beti esaten dut gustatzen zaidala ukitza proiektu prekario bat, eta hau da nirea, formol, eta hor jarriko dut indarra, eta hor jarriko dut energia, eta hortan sinisten dut, eta gero daude beste lan batzuk, ezin zara bizi ez da ere sistema honetan 7 proiektu prekariorekin. Baina, bat eukiko badut, gustatzen zaitor jartzea hor indarra, eta benetan izatea geurea. Guk egiten nahi dugu egiteko. Euskal kulturaren osasuna herritik oso bizirik ikusten dut. Uste dut bagarega herri bat oso antolatuko dugu la movida, ez? Eta hori guaia da. Gero, iruditzen zait sistemak ez duela oso ondo funtzionatzen. Ostra, jokese bildu zait gurekin. Nola den gure bizitza. Zer den itinerantzia movida hori, zenbat denbora barduan tiringo bat montatzeko, antzeslan bat sortzeko, eta gero zenbat egon naiteken biran, ez dakit. Uste dut, oraindik gizartean ez jakina dela hori eta ez dutela ondo antolatzen. Eta, of course, ez dute ondo antolatzen, pues intencionada da, porque tontos ez dira. Les vendrá bien. Lo que sea, punto, ya está, dirua. Arauok ez dira sartzen. Nik lagundu nien pizkatori antolatzen eta nire jakintza estenikotik zuzendu nien beraien movida, baina hori da zoragarriena dela, beraien movida da, beraien jakintza da, beraien talentua dela izugarria, supera ausartak dira, egurra banatzera datoz, transgresori izan nahi dute gauza dituzte superargi. Gugoaz bizitzatik barkamen askatzen eta datoz zago, eta liatzen dute bat, eta dituzte 20 urte baino gutxiago, akizu. Zoragarria dira, da pasada bat, eta nola ez hemen proiektu hori zuzenduko. 3 Goiera eta Amerika bat, por supuesto, encantada. Eta kulturarloan jarraiki poetak maiatzean jaialdiaren 10. edizioa abiatu da Araban. Hilabete osoan zehar poesia edatzeko eta poesiaren eta gizarte egunaren arteko lotura sortzeko helburua izango du festak. Eta besteak beste, Joseba Zarrenandia, Elbira Sastre edota Hector Alterio izango dira oholtza gainean. Pero este además es más ancho. Y eso se nota. Pero si quiere, me lo paga yo abajo y así luego ya Escribió música que no despertó a nadie. Y en el espejo, una mañana reconoció el viajero su secreto fantasma. Poeta nazionalak eta nazioartekoak, ahots ezberdinak, musika, antzerkia, poesiaren nonaiko akordeak petalo gisa irekitzen dira. Egan egin dezagun, aurrek bake mezuekin, bidaliko dituzten paperezko uso zuriekin. Poesiak, hizkuntzare puntatik gerra arguiatzen baitu. No me gusta creer que las lilas perderán su existencia tras los velos de la noche. Todo lo que he visto, solo en mis sueños, aunque el viaje se lleve varios años de mi vida. Aprendí Ollane y Paula, muchísimas gracias. Las poesías son preciosas,
Bukatzeko musika zuzenean saioan gaur Firikun taldea. Ezerezko diskoaren aurreapenarekin utziko zaituzteku. Badakizue une oro aurkituko gaituzuela zuzenean, ala nahieran hamaika.eus atarian. Ondo izan. Irakaspena saltzen da Asolaik ez eduki dugularentzat Hemezortzian abian jarritako gazte estrategia kritikatu du EH Bilduk, horren bidez kolektibo horri zuzenduriko programak sustatu ziren, baina estrategia hori euren esanetan ez da posible.